Borderline fabrikako Imanol Espinazo eta Ander Fernandezek soinu kapsula bat sortu eta Bidasoa ibaian urperatu dute simbolikoki. Ostenponuna deituriko proiektuaren baitan, kapsulan sartu duten MP3an 500 urtera entzungo gaituen gizarteari zuzenduriko mezuak bildu dituzte. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaurko saioan Borderline fabrikako proiektua hitz egiteaz gain asteburuko ekimenak ere aipatuko ditugu. Ahaztu gabe Baionako herriko etxeak baieztatu duela 2024ko bestak uztailaren 10-etik 14 iraganen direla. Ongi etorri parraldearen orenera. Zer esango zenioke 500 urtera entzungo zaituen horri? Galdera ardatz hartuta 500 urte barru entzuna izango den soinu kapsula sortu dute Borderline fabrikako Ander Fernandez eta Imanol Espinazo artistek ostenponuna deituriko proiektuaren baitan. Kapsula hori simbolikoki Bidasoa ibaira bota dute asteburu honetan. Ostenponuna da kapsula temporal bat, eta batez ere Hendaiako biztanleengan fokoa jarri duena, eta haien hitzean fokoa jarri duena. Haien hitzak jaso ditugu azkeneko urtean zehar, kaleetan mezuak eskatuz, etorkizunerako uzteko, eta baita ere aditu ezberdinekin elkarrizketak eta zuzeneko irratsaioa. Urperatutako kapsula horretan argazki bat, postalak eta vinilo bat gordetzeaz gain, erran bezala karrikako jendearen adierazpenak bildu dituzte. Baina zer topa dezakegu etorkizunari zuzenduriko adierazpen horietan? Nik uste badela gaurko gizartearen arrasto bat, edo gaurko arduren arrasto bat, eta gaurko garaien eta bizigean lekuaren arrasto bat. Azkenean ardurak batez ere, ez da? Egitasmoaren bukaera irudikatzen badu ere, hasiera ere izan daitekela adierazi dute bultzatzaileek. Normalean webgunean dago informazio osoa, eta webgunean 2028an ja itxiko da. Hori da reflexion bat importantea da, gauzak hasia eta gauza bukatu da. Azkenean hasiera bada, aro hau izten delako, baina beste bat hasten da, noiz aurkituko dute, nola eta zer egingo duten material horrekin, hori da agian hastapena, ez? Etorkizunerako leiho edo kutxa hori. Haien ustez, nork topatuko du kapsula hori? Hombre, guk askotan jarri dugu gure burua balizko entzule horri begira, ez? Eta egia da inkognitak asko, ez jakinak asko direla, ez dakigu. Baina egia dela positiboa gara. Bai, nahiago dugu distopia tipikotatik atera eta imaginatu, agian gu bezalako. Distopia positiba. Eta jakin mila izango dute, jakiteko gu nola bizi ginen, gu nor ginen, eta ze ardura genituen. 500 urte itxoin beharko dira beraz, kapsularekin zer gertatu den edonork aurkitu duen jakiteko. Asteburu honetan jakitera eman da 2024ko Olinpiar Jokoak direla eta Baionako jaiak aurreratuko dituztela eta uztailaren 10-etik 14 iraganen direla Iruñeko San Ferminekin bat etorriz. Ostiralean hartu zuen erabakia Baionako besten batzordeak. 2024ko uztailaren 26-tik abuztuaren 11-ara Parisen iraganen diren Olinpiar Jokoen eraginez Baionako jaiak 2 astez aurreratuko dituzte. Rajone Etxegarai auzapezak azaldu duenez, Baionako jaien segurtasuna ziurtatzeko 280 polizia behar dituzte. Eta horiek ezingo dira mobilizatu ohiko datetan Pariseko Joko Olimpikoetan egongo direlako. Hori dela eta datak aldatzea erabaki dute. Jakin behar da 280 poliziez gain beste 500 udaltzaingo segurtasuna arduratuko direla. Oroitarazi behar da urtengo bestak uztailaren 26-tik 30-era iraganen direla. Euroeskualdearen BiziConnect proiektuaren baitan Bidasoaldeko herritarrak elkartu dira Lesakaraino joan den bizikleta martxan parte hartzeko. Hendaia, Irun eta Hondarribiako herritarrak Pausuko zubian batu dira, Zunbillatik atera diren txirrindulariekin Lesakan elkartu eta bizikletaren besta ospatzeko. Hau berez sortzen da proiektu bat daukagulako Zubintza, Nafarrotik, reziklarte Hendaiakoak eta balaztagu, eta da mugaz gaindiko proiektu bat, eta lotu nahi izan dugu Bidasoako bide berdearen inguruan. Azken finean hau da gure lotura, Bidasoa da gure lotura, hiru gune hauen arteko lotura, eta zentzu batean baita ere aldarrikatzen ari gara zenolako aukerak ematen ditu bidegorri honek, edo bide berde honek, hobeto esan da,
bertako jendea lotzeko. Ez bakarri pasiatzeko erabiltzeko, baizik eta benetan mugitzeko bitarte bat izan dadin, ez? Ekimenaren bidez tokiko eragilei ere dei egin nahi izan diete, hain garrantzitsua den bidea zaintzeko. Batzuetan ikusten dugu ez dagoela behar bezala konponduta, eta aldi berean pixka bat baitare hori aldarrikatu nahi dugu, ez? Ea kasu gehiago egiten dioten eta benetan bilakatzen dugun gure arteko lotura bat bide hau. Parte hartzaileen artean Maria eta Javier topatu ditugu. Kaixo, nire kasuan, berak gonbidatu nau, biok mintzalagun talde batean aritzen gara elkarrekin, eta tarteka horrelako ekintzak egiten ditugu euskara praktikatzeko. Berez niri txirrindan ibiltzea pila bat gustatzen jat, eta ikusi dut sekulako aukera beste saletasuna partekatzen daben jendearekin egun ikaragarri bat pasatzeko. Egunerokoan txirrindularen erabilpena sustatzeko xedez parte hartu dute eta bide batez jendea animatzeko deia luzatu dute. Ezagutu ere zer aukera dauzkaun hemen ibiltzeko, ze pila badar, inguru hontan egia esan, eta sustatza gero eta gehiago, eta jendeari ere dei bat egitea, ez? Osasuntsua dela, naturaren aldekoa dela, eta primeran pasatzen dela bizikletan. Bizikonek egitasmoaren baitan ateraldiez gain, bizikleta konpontzeko atelierrak eta baita hitzaldiak ere antolatzeko xedea dute. Larun batean bertso saio ederra antolatu zuten Larresoron Euskal Irratien alde, Eke, Otelore eta bertsolarien lagunek lagundurik. Irantzu Idoate, Aira Izpurua, Amets Arzaius eta Andoni Egaina, aski ezagunak diren bi bertsolari eta plazetan apurka beren lekua egiten ari diren beste bi, entzuteko parada izan zuten bertaratuek. Hortzi Idoateren gidaritzapean bertsoaren sintonia seminarioko kaperara eramateko. Botoina ongi moldatzen duzuen, ta gure frekuentzia iristen zaizuen. Uda atarian, turismo eta turistek ekartzen dituzten kaltei begiratu beharrean, onurei erreparatzen jarri zituzten aurrena. Bonjour ta joli ikasi nitun, turismoari eskerra. Eta ikasteko bakarrik ez, irakasteko ere aukera ere bai. Oartzen dira zatitua den, egitipi bat badela. Eta udan horren ohikoak diren bestetan, Baionara begira jarrita, 12 euro ordaindu beharraren gainean, Kajikan ezin lasai ibili, itzulika dabil neska, berriz ikusi behar ginuke, norentzat egin den besta. eta zoritxarrez geroz eta ohikoak diren sexu erasoei aurre egiteko ez duela balio ere salatu zuten bi lapurtar gazteek. Zenbat eraso eta bortxaketa, zauririk ez da hor baitzen, arazoa da behar dutenek, ez dutela ez ordaintzen. Eta gazteek hainbat urte zelizetan pairatutako abusuak ere izan zituzten mintzagai. Idazte irakurtze eta bere galdea, nik erakutsi behar zuk egin gabea. Amets Apaizak Andoni aitaren semea sakristiara bakarka eramateak sortu dio narrangura oinarri hartuta. Azken igurtzia bai, eman betiko eran, baina lehen igurtzirik etzazula eman. Gazte eta veterano, hiru lapurtar eta gipuzkoar bat euskalkien eta ohituren arteko zirikua ere bai jendeari irria sortzeko. Esketa bueno edo osea, ez dakite mintzatzen. Haien jota da oso itxusia, oartuak baikaragu. Gaua iritsi edota festak ta ez dira ibiltzen zintzo, ta elkarren gandik metro batera eta garrasika mintzo. Ikusentzuleok Andoni Egainaren defentsarekin agurtuko zaituztegu gaur. Euritsu edo ateri, eutsi gogotsu arratsaldeari eta bihar arte. Oiuka enaiz mintzo sekula,
enaizain tipo txepela, ta pentsatzen dut distantziona, metro ta erdi direla, goizean berriz poteatzera, enaiz aterako bela, goizeko 6 ez noa oera, enaizain tipo ergela, osea garbi utzi nahi nuen, gizon normal bat naizela.